Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Portugaleten gara gaur, arraun denboraldiari errematea emateko etorri gara, eta lehenengoz playoffak izango ditugu, emakumeen saioa, gero gizonezkoena, eta jarraian El Corte Inglés Bandera 50. edizio izango du gainera, guztira, saria kontuan hartuta, 54. estropada hemen, baina egun berezia da baita ere, El Corte Inglés Banderari dagokionez. Eta bereziagoa oraindikan bermeotarrentzat, gaur irabazi ezkero, 14. garaipena lortuko dutelako, 20 jardunalditatik 14 irabazita, marka berri bat ezarriko dute, garaipenei begira, gero porzentualki eta emango diogu duen balioa. Eta bagoaz, aurkestera, gaurko jardunaldi hau, besteak beste, Ibon, egunon? Baita zuriren, Mikel. Badugulako lehenengo komentario bat, ez? Atzokoa, beste mundu bat, han Bermeoko uretan, Urdaibai nolabait ematen dizkigune korronteak eta egoera guztiak eta batipatatzo haizearen eragina, olatua, haizea olatua eta nolako zailtasunak arraunlari eta patroientzat. Eta gaur hona etorri eta gaur ibaian egin behar da, eta jardun eta egurre eman, baina oso baldintza ezberdinetan. Gezurra dirudi, kirol berdina zari garenik. Atzoko irudi hauek ikusi nola ibili ziren, ekialdeko, ipar-ekialdeko haize bortitz horrekin, periodo gutxiko olatu artean, bizutz artean, nola ibili ziren traineruak, Mikel, Bermeo gainera iruditzen zait, gaur begira non gauden, ez da, gure arranketaren tenplu batean, hemen Portugaleten, Abran, baina Bermeoko estropada hori ere, ari da, bere ibilbidea, bere bidea egiten eta horrelako irudiak usten dizkigu. Eta gaurkoari dagokionez, bai aipatzen dut, urtero aipatzen dut, bai, nora gatozen, arraunketaren tenpluren batea, eta gaur, besteak beste, beste tradizio handiko ontzi batek, San Juanek esate baterako, gurea den aldetik, lor dezake, edo Zumaiak hor goran egoteko txartela, urrengo urtean. Ederki, irudiak ikusi dituzue, San Juan darrak, Dotore Ares ere bai, gizonezkoen lehian, eta Zumaia astillerorekin batera, emakumeen saioan. Egia esan, playoffa atzokoaren ostean, guztiz erabakita dagoela ezin dugu esan, baina oso bideratuta, bai, behar bada, inoiz baino gehiago. Hauko zulotik kendu didazu, sekula baino argiago utzi du, atzoko Bermeoko estropadak, playoffa, pentsa, atzo, emakumezkoetan, astillerok eta zerak, Zumaiak, euneneko gutxiren batzuan, eta hirugarrenari, Mikel, tarte handia zabalduta, eta beste horren beste esan dezakegu, gizaz hemen inguruan, Aresek eta San Juanek, erabat bideratuta utzi zuten, eta batez ere, erakutsi zuten goiti daudela. Itxasoan, eta atzo uste dut Zabalak Ikerrek esan zuela, normalean, batean nagusi dena, bestelako baldintzetan ere nagusi izaten da. Eta nik nire eskarmentutik ere ados nago, Ikerrek esan dakoarekin. Ez dugu, espero, sorpresa handirik gaurko honetan, eta azpimarratzekoa izango da, goiko ligan aritutakoek eta playoffean jardun diren horiek ez dutela asmatu. Ez San Pedrok eta ez da ere Cabo da Cruzek. Eta beti gora datozenak, indartsu, sasoiko eta gaur errenta handiarekin abiatuko direla. Bagoaz gure talde osoa aurkestera, gaur alegin berezi bat Euskal Irrati Telebistaren bidez errematea emateko demoraldi honi, berrikuntza handiak egin ditugu, espero dugu zuen gustokoak izatea, gure dronearekin, gure alegin osoarekin, kamera bereziekin, kalitate handian, gaur errematea eman nahi diogu, eta bagoaz lankideak agurtzera lehenik eta bengo, Seritz Hernandez, egunon, zer moduz? Egunon bikote, arraun egutegiko azken data honetara, giro ezin hobea hemen Portugaleten, playoffekin hasteko eta gero ikusteko ea aipatu duzuen Bermeo Urdaibaik errekorra ezartzen duen edo ez. Baina hemen egutegia azken data hau neskek hasiko dute, playoffarekin gogoratu, atzo astillero izan zela Bermeoko uretan azkarrena, 12 aurretik, Zumaiaren aurretik, beraz, astillerok 4 puntuz, Zumaiak 3, ondoren denbora tarte, nahiko handiarekin txapela sartu zen eta azkena Euskotren Ligan aritu den Cabo da Cruz izan zen, eta beraz, aipatu duzue, ez erabakita, baina oso bideratua du, bai astillerok eta bai Zumaiak gaurko playoffa. Beraiekin izan gara, uretan ez, uretan gero izango gara, beraiekin izan gara Lehorrean, eta hauxe da protagonistak kontatu digutena. Y yo creo que hoy ganamos la tanda. Hoy las chicas están motivadas, nosotras hoy es el día de darlo porque si no estamos fuera y las opciones están ahí. Y sí que creo que hoy vamos a por la tanda, realmente. Hoy para nuestras cualidades es donde remamos nosotros siempre, en Ría.
y hoy aunque esté en el río un poquito duro, pero es lo nuestro. Bien, bueno, estamos con muchas ganas, nervios, ahora no demasiados, yo soy más nerviosa cuando estoy calentando en el agua ya, pero con muchas ganas. A ver, no quiero hablar antes de tiempo, pero somos más de ría, entonces para nosotras ya nos hemos quitado la regata difícil que era la de mar y pues lo bueno de hoy es que tenemos la misma calle, entonces cada uno sabrá por dónde tiene que ir. Egia esan, urduri jarraitze du, igual atzo baino urduri jo baita ere, egia da atzoko emaitze ona izentzala, baina gaur kontutan hartu behar da hemen errekan, diferentziek txikilloek izatela eta hondiken ez da, ez errea segurauta. Beti nik ez dakit hartzen zaidan pasatzen, baina ze badeu. Aurretik enjun ginen estropa dozun, eta bukaran euneneko iatiken penia azkenin, ze puntuka dijo eta puntu bat galtzi hain diferentzi txikiatiken penia da, baina bueno, gaur amorru gehiokin hartatzeko balio dezala eta... Dator urtean Zumaia Euskotrenen izango alda? Bai, ez espero. A ber, ez espero dugu. Ea, ala den, Zumaia baitugu Euskal Ordezkaritza bakarra playoff honetan, eta, bueno, gure sorterik onena Telmo Deuneko neskei. Gu uretan izango gara, hemengo urduritasunak, hemengo kirol guztia batzen, baina beste lankide bat lehorrean izango dugu. Sara Gandara, egunon! Egunon lankideok, egunon Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, egunon Portugaletetik iritsi da eguna, zirte edo zart egin beharrekoa, kale edo bale gaur beste zer ez du balio. Momentu honetan, arrampan gaude, Portugaleteko Arraun Elkarteko klubaren parean, rampla honetan gaude, eta hemendik uretaratzen dira gaur eta lehor eratzen dira ontziak. Momentu honetan, hortze, Soterako arraunlariak ikuste dituzue, baina uretan bestelako ontziak ere badaude, playoffean jokatuko dutenak noski, eta lehen, egia esan, hemen jende gehiago zegoen, izan ere, uretaratu diren momentuan jende andan agerturatu da animoak ematera. Momentu honetan, jende gutxi dago, seguramente jungo zian tokia bilatzera, estropada behar dezala jarraitzeko, baina gu hementxe izango gara izan ere gero, playoffa bukatutakoan ona bueltatuko dira eta arraunlariak gogotik hartuko dituzte. Eta bertan, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu hementxe atzean baita ere ikuste duzue, bestelako ontziak, gaurko El Corte Inglés bandera honetan parte hartuko duten ontziak hain justu ere. Eta ikusten ari zareten bezala, giroa sekulakoa da, eguzkiak ere gogor jotzen du momentu honetan, eta hementxe, protagonistekin hitz egiteko aukera izango dugu, geroxeago, Mikel eta Ibon. Sara Gandararen hitzak, eta egia da, gaur salei dagokienez, Ibon, oso egun berezia izaten dela, kirolarientzat ere bai, baskari eder batekin eta errematea jarri behar zaio, ez? Horren besteko sufrimendu eta dieta zorrotzak eta gauza guztiak alde batetara utzi. Iruditzen da, gaur arraunari denak pozik izango dira. Denboraldi ona egin dutenak, bukatu delako eta ospatzeko gauza asko izan dituztelako, eta kaskarxeago egin dutena, Mikel, behingo batik bukatu delako, eta gainera esan dezagun, kainean hasi, eta 3 hilabete luze lehiaketan, astebukaero, 2 estropada jokatuz, egia intensidade handiz bizi den kirola dau, alor denetan, era bat arraunlariaren bizi modua eta askotan familiarena ere inguruko dana, hori da. Bueno, estropada eremuari buruz hasi dugu emanaldia, azpimarratuz, atzoko egunetik gaurkora, nolako aldaketa harrigarria dagoenez, bata Ibaizabalen hementxe gara, Kolgante zubi parean, Bizkaia zubian, eta toki benetan usadio handikoa eta historikoa arraunketari dagokionez. Mikel, nik dakidanez, lehenbiziko estropada sari moduan bandera izan zuna, hemen jokatu zen, 1860ko hamarkadan ondarrutarrek irabazi zuten ura, pentsa, honek, antxe abranean kanpoko aldean. Bueno, guazen datuak ematera, lehenengoz mareari buruz, gaurko honetan marea, Ibon, igotzen dugu. Igotzen bederatzitan, bederatzik pasatxoan izan da, itxas bera, ia 3 inguruan izango da, itxas gora, beraz, txanda denak, marea arditan, ura gora eman da, eta argi koefizientea orantxe 79koa, beraz, gaur eguerdian, gaur arratsaldean teknikoki, marea bizitan sartuko gara, eta beraz, korronteak tiro handia du, indar handia du,
eta zalantzari gabe eta aurreratuko dut baldintza hauekin kalerik onena laugarrena. Bai, koefizientea eguerditik aurrera 88, gauerdian 96. Atera kontuarekin. Eta datorrena marea biziak eta oso indar handiko, oso indartsuak. Bueno, irailean aurrera joan ala, horrela da beti. Eta aurrengo ilargialdian San Migueletan areta indartsuago. Begira, hortxe marearetan 0,35 metro segunduko, ubideetan, hor bazterretan askoz ere gutxiago, baina erdigunean, ibaiaren erdigunean begira. 0,27 erdian metro segunduko, eta bazterrean 0,2. Aldea ikeragarria da hor, zugarria. Erditik joan, edo bazterretik ibili. Eta begira, lehenbiziko txandetan, korrontaren datua, bigarren txandakoek korronte gutxiago izango. Hori ere garrantzitsua. Korronte asko, baina gutxiago, horra. Esate baterako, ziabogetan, 0,19 metro segunduko lehenbiziko txandak, bigarrengoak 0,1 gutxiago. Eta, bueno, haizea, etorri garenean, bai, horixe, egoikutuarekin, egokialdetik, une honetan esango nuke, erori egin dela, eta larri ibili, Mikel, laster ipartzen bada. Hori da. Horren, begira, etorri garenean nola dagoen, orain erori egin da, eta iparreki aldera. Hori da. Baina, prebisioak dio 10 kilometro, 10 eta ufada indartsuenak 13 kilometro orduko edo tankera hortan. Hemen nabardura bat, iparreki aldeko esaten dugunean, itxasoan haizea zabaldabil, baina hemen zuzen sartuko da, enkainonatu hitza, erretatik datorrena, hortxe, hemen nolabide zuzen sartuko da, lehenbiziko luzean eta traineruen aurkako norabide. Begira. Honek dena adierazten du. Dena adierazten du, zer dagoen. Etorri garenean, Mikel, egoikutuarekin, olainer hori eta laster iparrikutu bat. Bueno, Asti eta Euskalmeteko lankideen laguntzarekin beti bezala, eta eskertzen diegu denboraldi amaiera honetan, eta animatzen ditugu, urrengo denboraldirako ea beste aurrera pausure ematen dugu, gu posik hartuko ditugu, haien proposamenak, eta hemen kirolariak, Ibon, kirolariak eta... Protagonista nagusiak. Hori da, eta kontuan hartu behar nola abiatzen diren, izan ere playoffaren bi jardunalditako puntuak, lehenengoz puntu horiek batu egin behar dira. Eta berdinketak baldin badaude, orduan berdinketa hausteko denborak izango dira erabiliko direnak. Eta momentuz, Astillerok atzoko garaipenarekin emakumen playoffean, 4 puntu eder baditu, Zumaiak 3, gogoratu bien artean segundu bakar bat izan genuela, Kantabriaren alde, lehia zorrotzaren ostean, eta beste ontziak urruti geratu ziren, ez? 12 eunen zehazki, segunduak gizonezkoetan izan zen, buruzari nintzen, oain numeroa begiratuta, 12 eunen Astillerok Zumaiari. 13 segundura txapela, eta kabo, berez maila altuagokoa, baina atzo oso patxal ibili ziren boirokoak, eta 24 segundu atzerapenarekin, eta puntu bakara. Esan daiteke, kabok mirari bat teknikoki esango dugu beti dagoela ate bat zabali, baina ezin dio eman buelta egoerari, segundu asko galdu zituelako eta azkena izan delako. Eta datu aipagarri bat, patroi aldaketa ere erabaki du Geno Pena, entrenatzaileak, eta gaur Ana Rodríguez jarri du, horrek Tubio titularrak hauan usteak asko esan nahi du. Horrek adierazten du nolabait ere saritu nahi izan duela Ana Rodríguez gaurko patroiaren urte osoko lana, eta hortik aldaketek. Bueno, hemen Kobeloren taldea, txapela, eta Ana Maria Ponte Veloso izango dugu patroi lanetan. Esperientzia handiko arraunlaria badaude hemen, Galizian dena menperatu dute, baina atzo ez zuten asmatu. Hemen Zumaiarra. Zumaia, aldaketa batzuk egin da, bat nabarmenena atzeko txopan, Naroa Goiko etxea gaur patroi. Eta bestetik, Baborreko hirugarren tostan beti bezala Miren Garrastazu sartu da, Elena Merino eraman du, estribo espaldara, Manterolak, eta beste aldaketa Babor espaldan Sara Osa sartu delako. Hemen Astillerok errematea eman nahi dio atzokoari, atzo 4 puntu bilduta oso ongi dira, ez da nobedade berezirik, beta ikusi duzue, hanketik. 14 bera, Mikel, baina egin duena da bi arraunlari, tosta trukatu han hemen dibil, eta Aida Gutierrezek estriborreko 4. da 5. tosta hurren ez hurren. Bueno, hemen
bi aldeak, ezkerraldea eta eskubialdea lotzen dituen txalupa, orantxe ari da pasatzen bidaiariekin, arek... Nola ba? Nola eman diote orain mairtera. Ari nintzen esaten, ondo bukatu nahi, ondo bukatu nahi urtea eta... Lasaitzen direnean, orduan emango diote hasiera. Baina... Ez da konturatu seguru, epaileak ez du ikusi ontzitxo. Baina ez da posible. Epaileak ez du ikusi ontzitxo. Horrelatu begira nola ikusiko ditugu. Bai. Bueno. Ai. Ez dute esango, honen erruz maila galduko dutenik, baina penagarria da. Baina ez da itxura, Mikel. Itxura ez da. Hasi bezain askar horrelako hankasartzen nabarmena, penagarria da. Izan da dila gaurko azkenengoa, ez? Ea. Bueno, Petralfama izango dugu, gero ere. Baina holakoak ikusita... Justo ari ginen komentatzen, txalupa, oantxe, pasatzen. Eta estropada gota. Bueno, irteran orain txapela. Txapela pronto. Hor duzue kronoa. Bai, txapela! Badoa. Area longa. Ontzia. Egia esan, txapelako entzat, etzen atzoko jardunaldia oso egokia izan, emakumeentzat, horren bestean, nahi bestean. Bueno, baina mutilentzat oso urruti terdi, eta 25 segundo, atzerapena, liderarekin kontuak hartu. Eta Ares izan da, Galiziako ligan ere aurretik, haien aurretik, baina ez horrelako tarteekin. Nola nahi ere, Mikel, atzoko baldintzak muturrekoak ziren. Oso. Ez arriskuz, etzegoen itxaso handi denborale, baina arraunerako teknikoki izan daiteken amorragarriena bai, arraunariaren zat. Bueno, Zumaia aliatuko da, eta gero atzoko azkarrena Astillero. Bien artean, eunen batzuk 12 bakarrik. Horrela eman dute denboraldia. Lehen estropada ere horrela hasi zuten. Antxe Astillerok antolatutako estropada izan zen, eta han ere eunenekoak. Eta horrela, burrukan. Antel modernetan, Luis Mari Goikotxearen horrua. Petidanik ezagutu. Luisiren tel modern. Atago garaitik, Goikotxea, Luis Mari. Treniroen ondo. Egun handia izan daiteke gaur, Zumaiarrentzat. Bueno, aipatu duzunez, Goikotxea jauna, horren presidentea Eslan jauna da, eta bi hitz egin ditut berarekin, eta, bueno, batetik zuzendaritza aldaketa izango dela, bestetik entrenatzaile berri bat, gizonezkoen lehiarako. Una etxe berriak ez du jarraituko, beraz? Ez, eta negoziaketa oso aurreratua dago. Eta, bueno, gu dakigula, boleto asko badaude, baina ez da oraindik erabakia hartua eta itxia. Rufo Urtiz berea izateko urrengo demoraldian haien prestatzailea. Baina, negoziaketa ez dago bukatu da, eta errespetu osoz, seguru edo fidagarritzat bai, baina gauzak sinatzen direnean dira balekoak. Alegia, bandera astindu irabazitakoan. Hori da. Kirolariek askotan esaten digute, atzo ere bai, ez? Errenta handia hartu dugu, bai, errenta hartu bai, baina... Bueno, hemen ditugu lanean denak. Kun oso Astillero arraunen, begira. Gailuak eta rapaleatu gabe. Arrauna nola ateratzen duten. Ondo Jose Manuel Frantziskoren joera. Bai. Atzo sonoia boguetak, emanaldiaren bukaeran diadizun, ez? Agur berezi bat. Bai. Hor, arrantzan direnentzat, eta ez dago, esan beharri norentzat zen eskaintza hori. Aurten klubean lan handia egin du, laguntzen jardun da, eta hor dabil, Jose Manuel Francisco eta Astilleroko entzat, bai emakume eta bai gizonentzat, arren hurbileko edo urrutiko laguntza eta bultzada funtsezkoa izan da demoraldi honetan. Txapelak erreferentzia honak. Bai, momentuz segundutxo bat, segundutxo bat alde. Arraunean luze. Mikel, beste kontu bat, kale bakarrean bai, baina kale bakar horretan ere mugitzen jakin egin behar da. Espaita berdinak gaurko baldintzaetan, horra kanpotik begiratu eta bai, olio putzua bezala dago, ez, horra espikoa badabil. Bai. Txapelarentzat erreferentziak eta azkenak hau, 5 segunduko galera. Momentuz txapelak Zumaia eta Astillerori segundutxo bat, Cabo da Cruzi
bost. Ze maila apala ari den ematen Cabo da Cruz playoff honetan. Hay que romper ahora. Eta eskerrak, batzutan, konformez gaudenean edo ados ez gaudenean esaten dugu, eta kasu honetan kontrakoa da. Eskerrak araudi aldatu zuten, PK Ligako arduradunek, eta bigarren urterako hauek zuten eskubide hori edo mailari eusteko hori atzera bota zuten, bosketa bidez, eskerrak. Beste maila bateko arraunketa ikusiko dugu baita ere, Euskotren Ligan aurreko txandan, datorren demoraldian lehenengo txandan. Ziaboga ere oso zabaletik eta hori gora datorren nik. Bueno, post eta 24, eta Erne, orain emango dugun datoarekin, Zumaia une honetan txapelaren kronoa markatzen ari delako, astillero baino segundu bat bizkorrago. Atzetik, Cabo. Cabo da Cruzen baita ere entzuna dugu, emakumeen entrenatzaileak ez duela jarraituko, eta bestetik, ofiziala da, gizonezkoetan ere aldaketa izango dela. Eta datorren urtean Cabo da Cruzen iago da bila, orain aurrekalari bezala aritutakoa, esan genuen aurreko emanaldietan ere, bera izango da prestatzaile eta ziklo berri bat hasiko da. Bost eta 15 txapelaren. Zumaiak bideratu baina oraindik egin behar dauka gaur, txapelak irabaziko balu, eta Zumaia 3. izango balitz, Kronoa. Kronoa sartuko. 13 segundu dauzka, altxor bezala, Zumaia. Harrituta geratu naiz, bizi hau egin. Zeinen zabal hartu duten, Cabok eta txapelak. Astillero orain, Astillero une honetan txapelaren denboratan. Eta Zumaia segundu bat gehiago. Ziaboga salbatu behar du Zumaiak. Bai. Segurutik. Eta kudeatu. Txapela aurreti dela, segundu pare bat, edo 3 baldin badira, horrekin lan egin. Ez dutxo bat horniretzat, hortronetik ederk ikusi dugu. ¡Que sí, hostia! Txotoan koste ingo zeiotenetzen. Hala ere. Emeretzian, gelditu dute. Orain arteko honena. Txapelari azkenean 5 eta 17koa, eman diote, epaileek eta 5 eta 19 Zumaiari, eta 5 eta 24 Cabok. Orain ikan altxor izugarria du, eta luze bat egiteko. Pero garrantzitsua, sarrera, bigarren kaletik. Alegia, bandera zuria eta bandera gorriaren artetik. Hori, izango litzatekela pekatu larria. Eta gorria eta berdearen artean ere sar daiteke. Bigarren kaletik alegia. Bueno, Erne, hemen da Astillero. Atenta, Zabiran. Bost eta 17 orain arteko demorarik onena. Arazori gabeko Ziaboga. Segundu pare bat gehiago hartu dizkiote Astillerori Zumaiaren denboran 5 eta 19. Bueno, hemen kontua izango litzateke txapelak irabazten badu. Eta tartean Astillero sartzen bada bigarren da Zumaia 3, hor argi gorria. Hor 2 puntu izango lituzke, eta Zumaiak orain txapelak baino puntu bakarra du. Hori da. Kontuz horrekin. Estropada doan bezala, hori zaindu beharra dago. Txapelak irabazi, Astillero bigarren, eta Zumaia 3, hor dago arriskua. Zumaiaren ikuspegitik. Txapelak irabaziko balu, eta Zumaiak 3 egingo balu, txartela txapelaren litzateke. Noski. Puntu bat gehiago. Segundo batean da, biltza. Irurak. Argi hemen Cabo dago azkena, 13 segundora, baina hemen hortzak ez dutu beharrean dira. Eta une honetan, txapela Zumaia eta Astillero segundo batean. Hau azkeneko 2 minutu. Hau ari da, itxura arriskutsu hartzen denentzat. Astillerorentzat atzoko 4 puntuekin, gaur 2 hartuta ere 6 joango litzatekela.
Baina Erne, Luze, oso luze txapela, arraunean. bai. Oso luze. Ongi datoz arraunean. Txapela arraunek artean, kirol arduradun nagusia Juan Zunzunegi da. Eta Juan Zunzunegi ezagutzen dugunok, badakigu nolakoa den. Oso lehiakorra, Metodikoaz. beti, dana, xetasun guztiekin, eta hauek ez dute amore ematen. Txapelak orain, Goita mazazpipara terdian, Zumaia. bai, Zumaia une honetan, denborariko honena markatzen ari da, begira nola aldatu diren gauzak. Segundo bat astillero eta txapelari, eta 14 kabori. Noski, korneta jo du norbaitek. Manterola Segundo bat, entrenatzailea eta... bitozta dira, Bai, eta oraindik hemen falta da, lana falta da. Txaren urrengoa da. Estutu beharrean dira. Hemen Cabo da Cruz azken txampan. Aldeko segundoa bintzat, Zumaiarentzat. Ea Ondo bai, bakarra baina alde. bai. ¡Pisando! ¡Por nosotras! Erne, hemen dator Cabo da Cruz. Demoraldiari errematea jarri, bai. 11-0-3. Azken txampak erabakiko du, Mikel? Bai, 11-0-3. Eusten dio Zumaiak, Bai, segundutxo bat bitozta. astillero hori eta txapelari. Ea ba. Zumaiarrak eusten, Luze, txapela oraindik. txapela eman eta eman. Atzetik joate horrek ere ematen dio abantaila bat, ez? Atzo honena izan zenari. Argi da, kronoak eta bideo finixak eta denak. Bai. Txapela, azken alegin egite. Hor da txapela. Txapela, bai. 10-57. 10-57. Une honetan, Zumaia eta Astillero, txapelaren aurretik gaina segundu bakarrarekin. Cabo oso urruti azkena izango da gaur ere. Hemen burruka, Zumaia eta txapelaren arteko lehia horretan dago. Orain Astillero litzateke aurrena. Astillerok Zumaiari bat, txapelari bi, Astillerok Erne. Astillerokoak ere oso zorrotz. Eta atzetik, erreferentzien jabe. Astillerok Zumaiari bat, txapelari bi, txapelari 3. Zumaiak txapelari bi, Zumaiak txapelari bi, une honetan. Bai. 10-57, Zumaiarrak aurretik, bai gora, 10-54, Zumaiak aurre hartu dio azkenean, minuta 3 segundo, Erne sufrituta lana eginda baina jaso dute saria. Txapelak 10-56 eta 52, orantxe euneneko eta guztiz, Zumaiak 10-54 eta 56. 2 segundo eta 6 eunen azkarrago Zumaiarrak, beraz, ikusi nolari diren ospatzen, baina beti esaten dugu. Atzo ondo, bai, errenta, baina gauzak okertzen badira, eta tartean Astillerokin datal, une batez arriskuan izan ditugu Zumaiak. Segundo batean. En Astillero hemen txeda. Astillerok Zumaia baino 2 segundu azkarrago, bai, ala ematen du Astillero, gaur ere aurrena, bai Astillero, 10-53. Gaur ere eunenekotan, Mikel, biak. Halaxe da, beraz Astillerorentzat atzoko 4 eta gaurko 8, Zumaiak 3-3-6, txapelak 2-2-4, kau azkena 2 punturekin. Astillero eta Zumaia datorren denboraldian Euskotren Ligan arituko dira. Baina emozioa, begira orantxe berriro aldatu digute pantailan, eunenekoak eta dena jarrita Astillerorentzat, 10-52 eta 60. Lehen 10-53an gelditu dute, 10-52 eta 60. Zumaiak 10-54 eta 56, bat eta 86 bien artean, bai. Eta txapelak azken metrotan zubitik balitzara, bera egin du.
10:46 eta 52, ia 4 segundora txapela. 3:82, Kabo 20. Orain ez dute garrantzirik segundoek eta eunenekoek, baina, une batez, hor arriskualdia segundo batean etorri da Zumaiarrentzat. Baina, denboraldia handia eginda, bai Astillero eta baita ere Zumaia goian ditugu, txapelak oso lan hona egin du, playoff honetan, baina hurbil izan da, saiatu dira, nik uste dut, erasora irten direla, txikitzera, eta ordaindu egin dutela behar bada, azken 200 metroetan edo aurrez egindako alegin hori, ez? Hori eta gero arraunketa koste egintza egotza, Mikel, bukatu ere 38 paladan, eta arraunean luze, eta nik iruditzen zait, batez ere, bigarren luzearen azkeneko 2 minututan, erabaki dela hori. Bai, gero gainera ezin dugu ahaztu, Galiziarrek liga, hau esaten dugu emanaldi guztietan, baina oso garrantzitsua da, 3 itsasmiletara egiten dutela. Zu 3 itsasmiletara lanean ari zanenean, ezintzara ibili palada bizi-biziarekin, eta beste ritmo bat, beste prestaketa bat, beste erraminta bat. Atzo esaten genuena, prestatzea maratoi bat edo maratoi erdi bat oso ezberdina da. Erne, eritz, Zumaiarrekin dugu, aurrera! Bai, Naroa Goikotxea irrifartxu batekin, begiak ere dirdir egiten dizute, Naroa, zorionak. Galdera erraza, nola sentitzen da, Telmo Deuneko patroi orain momentua? Oso pozik. Ze nahiko nuke jakin, entrenatzailearekin, Manterola jaunarekin izan duzun, informazioa jakinda, txapela gaur zail jarri duela, estropada, tartean sartu ezkero, bazegoen aukera Zumaia kanpo geratzeko ez dakit. Nola auspotu zaitu, nola auspotu dituzu zuren eskak? Arregis izan, bai, erreka baten beti oso gatxera, gutzat oso gatxegoan gaur, buru gexe eskuin jarra baina, así que fuerte horten dago ziratik eta jazta. Naroa, zuretzat ere imaginatzen dut, ardura bat izan dela, ez? Gaur zuz jarri zera hor agintean, ez dakit, nola izan dira ordu hasierako ordu horiek, ez da ditu, ordu hori pasau aldezu? Bai, barruti baina patroi izan da zu beti lasaitxasune transmitiu bizu, eta nik saiatuna ekipoai lasaitxasune transmitiuten da tope beti. Naroa, zer esan neska hauen inguruan? Que son unas máquinas. Eta eskerrik asko, oso uda gogorra izan da, oso uda gogorra izan da, eta bigenun ez, olako ze, kontxan ezin izan zen posible, baina bi aste top entrenaten torriga, eta hausen nahi nuen erakutzi. Claro, ez dakit norbait eskaini nahi diozun egoera hau? Zizken neure ekipokoa kanpun aturi zenai, eta egunero bat zioten dizenai, da etxeko bai, eskerrik asko aita. Naroa, datorrutean Euskotren Ligan, zorionak. Eskerrik asko eta horren gorte arte. Ze posa, alaitasunez beteta, Naroa Goikotxea. Astillero eta Zumaia, Jaun Andreok, 10:42 eta 60 Astillerok, Zumaiak 10:44 eta 46. 2 segundutik bera, Astillero aurretik, Zumaia bigarren, biak gora. Hau da, balio duen zailkapena, eta berdinketak hausteko bakarrik kontuan hartu behar dira denborak. Berdinketarik izan ez denez, Astillerok 8 puntu, Zumaiak 6, biak Euskotren Ligara, txapelak jarraituko du Galiziako Ligan, eta Kabo Euskotrenetik Galiziako Ligara pasako da urrengo denboraldian. Ospakizun handitan biak, hau posa, hau alaitasuna, eta biak ikusiko ditu orain, bai Kantabriarrak eta baita Gipuzkoarrak ere, azken minutu erabaki horretan. Sei Jule, sei Miran, Arasi, azkeneko 10, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, vale. ¡Ay! Son 20 paladas, tía. No son más. Sigue. Sufre ahora. ¡Ay! Vamos con la espalda. ¡Ay!
Astilleroko enposa, Zumaiarren ere bai, Naro Goikotxea patroiak, Ukiturik. ondarrutarra bera eta ukiturik eta gainera estarria galduta. Bai, bueno, hori oso patroien kontua hori, Bai. Gogoan dut ondarrutarrekin Bizkaiko txapelketa irabazita traineru bat txopan, horrendik juvenile izango zen horrendik eta ea bat galdutazun, baina posi, gogoan dut bai. Bueno, adierazle oso ona ikusi duguna emakumeen playoff honetan. Esan nahi du, gizonezkoen lehian ere seguruenik tarte txikiak izango ditugula, eta, bueno, batipat zailkapenean hirugarren doanarentzat, zabaldu aldala ate bat eta euskalontzi bat dugu, hirugarren toki horretan, ez? Aresek 5 puntu bindu zituen atzo, San Juanek 4, Santurtzik 3. Gero San Pedro 2 eta txapelak 1. Eta eritz, Kantabriarrekin da, aurrera lankide. Atzo berarekin izan ginen eta gaurkoan ere bai, Sonia Bogeta, felicidades, orionak. Muchas gracias, aquí estamos otra vez. Bueno, cuéntame, ayer me hablabas con mucha cautela, hoy ya la cautela se puede olvidar, sois equipo de la Liga Euskotren. Bueno, hoy ya somos Astillero Euskotren, ¿no? El año que viene pues es un reto más, es la Champions League del remo y bueno, desde aquí en el Día de Cantabria que soy, felicidades a todos los cántabros. Pues nada, me gustaría, si me permitís, pues a todas esas niñas, mujeres, remeras que están por ahí perdidas en el resto de las comunidades que quieran remar en Cantabria, desde aquí las invito. En Cantabria hay un proyecto bueno y no de garantías, porque garantías nunca es nada, pero por lo menos íbamos a pelear por estar ahí arriba, ¿no? Lo máximo que se pueda. Sonia, hoy también una regata de atrás para adelante, digamos, en la segunda vuelta. Habéis hecho una muy buena regata, incluso, bueno, Chapela estaba marcando muy buenos tiempos, pero habéis acertado con la remada, digamos. A ver, sabíamos que iba a ser una regata dura, como han sido durante todo el año. Estamos este año, por suerte o por desgracia, hartas de hacer contrarrelojes y al final acabar siempre en centésimas. Y bueno, sabemos que son regatas duras y por suerte solemos tener un buen final de regata. Y creo que hoy pues también ha marcado un poquito pues el devenir, ¿no? El que hubiésemos ganado. Me dices, Astillero Euskotren, ¿te veremos el año que viene remando en Astillero Euskotren? Bueno, primero déjame disfrutar. Vamos a acabar hoy, a acabar bien la fiesta, descansar, que yo entre pitos y flautas empecé con los veteranos de Meira a finales de septiembre, llevo un año entrenando y ya a mis años toca recuperar un poquito más. Pero bueno, si no es remando, será apoyando, seguro que ahí estaré. O sea que bueno, tengo que felicitar a mis hijos, ¡Anxo! A Llagos, Quieros, que ayer se pusieron un poco celosos. Sonia, parabéns, a disfrutar. Muchas gracias y felicidades a todos. Nik erantzungo diot eritzi, ea jarraituko duen urren urtean edo ez. Mikel, zuk ere bai? Bai, larri bili, antxe guziko dugu. Bueno, hortxe dugu zara, Gandara orain, txapelakoekin aurrera. Inés Ineirorekin gaude hemen, txapelako arraunlaria da bera. Bueno, no ha podido ser Inés. No, pero bueno, lo teníamos difícil después de la regata de hoy. Hemos salido con buenas sensaciones, la regata ha sido buena, así que estamos contentas con el trabajo hecho y para el año más y mejor. Parecía que en un momento se podía dar el sorpaso, ¿verdad? Sí, pero bueno, al final son equipos que tienen mucho nivel, vienen a pelear igual que nosotras y tenían una cancha que nosotras no pudimos rebasar. Bueno, Inés, pues nada, mucho ánimo y no sé, que os vaya bien la temporada. Muchas gracias. Bueno, emakumeen playoffak hau ekarri digu, begira segiroa dagoen, zenbat zale, guraldia lagun, arraungiro aparta, Portugaleten iragarkietaragoaz, eta gero gizonezkoen azken estropada playoffari dagokionez, eta benetan tentsioa, emozioa, irabazteko gogo itzugarria ere izango dugu, eta alba da, gero festa ere bai, emakumeek bezala. Bere alagatoz.